Egun batez inguruetan bi haur jolasean zeuden aitak egurrez egindako zaldi polit batekin. Alapa bat jaistean abiarura hartu zuten, ta haien ustekabean haize bihurtu ziren. Mendi horren gailurretik aizkora bigerrikoan burdinezko gudari bat motel hurbildu zitzaien. Zaldi beltz batekin zijoan Frantziatik Gaztelanlera, baina zoritxar bat zeukan zaldia anarkista zela. Alfer eta kaskagortzat hartu zuen gudariak. Joanari harinago asto hori naramazak gudaldera. Zuk nahi duzun bidailatza ez zait bat ere gustatzen, isilari berritzu nazkatzen arena auketa. Iskanbilaren erdian, bapatean gudariak ikusi zuen urrundik bere gustoko zandia. Ura zen negurrezkoa zaldirik politena, are gehiago mutua, ura sepain zaldi ederra. Trukaketa egin zien, ta beharko konformatu, aurrak pozik beltzarekin jarraitu zuten jolasten. Azken batean zaldi beltzak aurkitu zuen bidea, eta gudaria berriz orain generala omen da.